dator, 3. postua gaurkoan zuretzat, pausuz, afizionatu mailan lortzen duzun lehenengo podiuma, errepideko proba baten, egun ona. Bai, hori da, azkenian gaur banekin niretzako karrera politia zala eta 3. itia posa niretzat. Pausua ematen ari zara aurten. Bai, hori da, pixkanaka, poso bio gokiteiteun eta hori. Demoraldiaren muina horren hasiko da, Bidasoa, Itzantekut, Valentziaga, Nafarroko itzulia eta estatuko txapelketei begira, bai erlojupekoari, baita ere errepideko probari, eta zu seguru hori talde ondenaren, edo laboralkutxa taldean horre onden dizula. Bai, hori da, nire uste soain dator urteko temporade politena, karrera gorrak, klasika politak eta zeiten duen. Gaurkoa 3. Gajarroan nagusi izan da. Bai, hori da, hasieratikan gaur asko zian, da azkenengo korte hauetan da behi esan gehiena, eta hori. Aguantatzen zaio geha, baina ezin. Hola hospital jo duenen ez egon modurik bera jarraitzeko. Ez. Zorionak. Eskerrik asko.